helduenak eta... Kaixo, ongi etorri. Ongi etorri, Liburu Gaztea Book Trailer lehiaketaren sari banaketa importante, garrantzitsu, super garrantzitsu honetara. Hasi aurretik, zemuz? Erantzun daiteke, perfectamente. Bai? Ondo? Urduri? Bai, ez da? Venga, bai, onartu. Bai, bizkat urduri gaude. Bai. Bueno, ni emozionatua nago, oso politak izan dira, egin dituzuen lan guztiak, eta oso pozik nago, sari banaketa hau aurkezteko aukera edukitzeagatik. Bueno, hasiko gea, zer da book trailerra? Lehenengo dator txapa, aguantatin barko zute, bale? Zer da book trailerra? DBH-ko ikaslei zuzenduta, Galtzagorri elkarteak, ez dauzkatela galtzagorriak? Bakera dituzte. Ni etorri naiz galtzetin gorriekin, bueno, berdin du, txasko. Ez? Eta Foru Aldundiaren laguntzarekin batera antolatu duen lehiaketa bat da, bi helburu nagusi dituena. Bat, gazteen artean irakurtzaletasuna sustatzea, lortu dute, ezta? Osondo. Eta bi, euskarazko gazte literatura zabaltzea, ezagutzera ematea eta gazteen eskura jartzea. Bai, lortu dute. Oso ondo, Galtzagorri elkartea egindako lan txukun honegatik. 2001 ikasturtean hasi ziren Liburu Gaztea saria banatzen, zuek ez zinaten existitzen. Bueno, hemengo batzuk bai. Bai. Irakasle batzuk baietz. Bai. Baina bestela, ez? Baina 2002-2013 garren ikasturtean hasi ziren ja book trailer lehiaketa hor ja existitzen zinaten. Bai, ez? Menos mal, zen gatzen zea super zarra, ja, ikusten zuzen zea din daukazunzuk. Bueno, parte hartzaile Galtzagorri elkarteak proposatutako liburu bat aukeratu behar dute, landu eta gero horren inguruko trailer bat, suspensearekin, emozioarekin. Ematen duna gero gogoa irakurtzeko, ze pasada! Eta lortu dezute beraz zorionak egindako lan txukun honegatik. Parte hartzeko bi modu daude, ikastetxeka, hau da, izena eman, kurtso hasieran, edota norbanakoka. Hau da, banaka edo taldeka, baina ikastetxetikan kanpo, bai? Eta listo, jazta, hemen gaude, Tabakalerako Kutxa Kultur Plaza zoragarri honetan, hemengo finalistekin. Venga, esan urduri zaudetela. Pixkat. Behar, eskerrik asko. Horbaitek erantzun dit, bale? Eta luxuzko zea hontan, etorri bartzineten batzuk etorri dira pixkat etiketa, importantea da, dira book trailerren Oskarrak, Emiak, BAFTA, Goiak, etiketa. Nik nire txapelo berena ekarri dut, eta ikusten ditu batzuk maskaria eder batzuekin, osondo. Urrengo urteari begira mesedez, etiketa. Bale? Importantea da, gala nagusi batean gaude. Eta ditugu ere luxuzko gonbidatu batzuk, hemen ditugu gure artean adibidez, Maite Gurrutxaga ilustratzailea, Galtzagorri elkarteko zuzendari batzordeko kidea, eta Eider Mendoza Gipuzkoako Foru Aldundiko bozeramailea. Eta txalo bat ere, streaming bidez ikusten ari diren zuen kide eta ikastetxeko guztiei, ingo dugu gola, bida hor dago kamara, eta ingo dugu gola, daudela, ez daude, baina daude. Ez daude, osea, nik notatzen dut, hemen gaudela. Bale, hemen izango zangoai zoom bat, ez dakit ingo duten, baina nik sinestuko etingo dutela, zoom bat, zen planoa, zoom, eske asko dakizute zuek ja honen inguruan, zen lindezute trailer bat. Bale, ez da tontakari bat. Bale, bueno, edizio hau izan da tope. Izan da arrakastatxua, 253 book trailer aurkeztu dira, 1800 ikasle baino gehiago parte hartu dute, eta hola, datu batzuk esatarren Gipuzkoatikan 14 ikastetxek parte hartu dute, Bizkaitikan 2 eta Arabatikan 2. Petatu egin dezute. Oso ondo. Osea, pasada bat. Aurrera honekin. Epaimai batek hautatu ditu, erabaki du, zintzuk izan diren aurtengo sarituak, eta epaimai aditu mai horretan parte hartu dute, Irati Zaldua dokumentalistak, top. Maite Gurrutxaga ilustratzaileak, top. Mirentxu Oteiza EIBZ, hitz batzuk oso komplikatua dira esaten, EIBZ-ako kideak, top, eta Aurelio Ordozain irakasle eta editoreak, super top. Importante, Oskarretan gaude, ez da tontakeri bat hau. Bale. Epaimaiak 2 sari nagusi hautatu ditu, ikastetxen kategorian, DBH 1-2 multzoan eta DBH 3-4 multzoan, eta norbanako kategorian, aurten ez dira asko aurkeztu, orduan epaimaiak erabaki du ezetz, baina Galtzagorrikoak daudela denbora guztian pentsatzen.
denbora guztian pentsatzen zaudete alternatiba, eta hurrengo urteari begira sorpresa berri batzuk planteatu dituzte, gerorago esplikatuko ditugunak zeintzuk diren. Eta publikoaren saria daukagu boto bidez erabaki dena, ikastetxe eta norbanako kategorian, eta guztira 288 boto eman dira oso ondo, baina hurrengo urtean gehiago, beti gehiago. Tope, eske hau jumar du gora denbora guztian. Bueno, zeintzuk izan dira urtengo liburu proposamenak. DBH bat bi kategorian, Wonder, mutiko miragarria, RJ Palaziok idatzitakoa, eta Jone Ualdek itzulia. Eta Caroline, nazte moduan esan, nire ingelesa oso kaskarra da, Neil Gaiman, idatzia eta Julen Gabiriak itzulia. Eta DBH hiru kategorian Momo, Michael, Endek idatzia eta Mikel Babianok itzulia eta ezezagunak David Lozanok idatzia eta Miren Ibarluzeak itzulia. Eta urtero bezala, badauzkagu ezinbesteko batzuk, eta hoien artean, arrakasta gehienak izan dituztenak, hauek izan dira. Ezekiel, Jasone Osorok idatzitakoa, Beti Iparralderuntz, Jon Arretxek idatzitakoa, Pijama marradunez jantzitako mutikoa, Jon Boynek idatzitakoa, eta azken garaipena Iban Zaldua eta Julen Ribasen komikia. Bale, eta orain jazta, sari banaketa. Iritsi da, momentua. Baina protokoloa, ze karo, COVID garaian gaude. Orduan, nola jungo da asuntoa? Importante. Bai? Importantea. Orduan, behin sarituak esaten ditugunan, etorriko da ordezkari bat, jarriko dela hemen, bai, ordezkariak, sari banatzaileak, jarriko dira hemen, bai? Eta sarituak etorriko zedate hor barima zaudete, ziaboga bat egiten hemendikan, bale? Eta sartuko zedate hemen, lehenago txix, gel. Bale, eta orduan jarriko zate, maksimo hemen, distantzia metro terdi, zalantzara balin badago, nik metro terdi neurtzet, botako naiz, eta jazta, ez da problema, bale? Jazta, orduan jarriko zate, eta nola emango da sarikanak, eta, bueno, pues hor ditugu sobretxo batzuk sariarekin, eta gero diploma, bakoitzarentzat bat. Jarri dute, olimpiadetan bezala, hola. Orduan, hasiera batean, egon gera ordezkariekin, lantzen, pues igual egitea, baina erabaki dugu ez, erabaki dugu ingo dela modu tradizional batean, hau da, hola eta hola. Eta bestiek egingo dute, hola eta hola. Jazta, simple. Bai? Ulertu da? Bai? Protokolo! COVID! Bai? Importante. Gero esateko gaztiak ez ditutela kasurik egiten ez? Topera. Bale? Bai? Ulertu da, ordezkariak ere ulertu dezute, pasioarekin, pasio pixkat behar dugu, txak eta txak, eta zuek txak eta txak, bale? Bai? Hemendik, eta akzio erdian, kamarari begira, bai? Ulertuta? Bale, ederki. Oi, jazta. Bueno, guazen publikoaren sariarekin. Boto bidez erabaki da, ikastetxetan orbanakoaren kategorian boto mana emateko aukerarekin. Eta ikus ditzagun zintzu diren sarituak. Norbanako kategorian 16 botorekin irabazlea Txipiroiak taldea, Eibartik Ramon Saizar Vitoriaren Kandiskiren tradizioa liburuari buruzko trailerra egin du, eta ikus dezagun zer egin duen. Kandiskiren tradizioa. Ramon Saizar Vitoriaren eleberri honek antzinako ohitura bati jarraitzen dio. Txarren Errusian urtezahar eta urteberri arteko gauean neska gazteak kalera ateratzen ziren eta aurkitzen zuten lehendabiziko gizonari izena galdetzen zioten. Usten zelako ura bezala hitzen zen batekin ezkonduko zirela. Miren liburuaren protagonista da, eta haren lagunak berataz burlatzen ziren ez zutelako harreman sexualik izan. Miren historia hau irakurri zuen, eta Gabon Zahar gaueraino itxaron zuen ea hau egia zen ala ez frogatzeko. Gabon Zaharreko gauean kalera atera zen, eta lehenengo mutilaren izena asmatu zuen, Aitor. Berak beti izan nahi zuen Aitor izeneko mutil batekin egotea. Aitorrekin geratuz gero, konturatu zen
berak ere asmatu zuela bere izena, Miren. Eta biok gelditzen eta hitz egiten hasi ziren. Beteko alda tradizioa? Irakurri ezazu liburu hau. Kaixo, nidri Saria 200 euroko bonoa liburu eta disketan gastatzeko, eta saria emango du Inazio Mujika idazle eta editoreak Erein argitaletxeko ordezkariak, liburuaren argitaletxea dena. Ziaboga! Takata, takata, takata. Hau eta hau. Hori da. Oso ondo. Eta igo dadila orain bai, igo, ez da igoko, bale? Zen hemen dago plataformari, baina, ulertzen dugu, bale? Igo dadila, Alex Ugarteburu, txiperoiak ezitzena duen egilea, Alex! Akaixo, Alex! Oso ondo, ziaboga. Txix. Eta orain bai, momentu ni hemen atzean jarriko naiz. Gerturatu, zaitezte, elkarri. Oso ondo. Zorionak, Alex. Hor geldik. Tori, zerbait esateko. Nahi balin badukazu, zorionak lan zoragarri honegatik. Zu margotu duzu hau? Noski, ni margotu dut. Artista, galtzagorri! Artista badago hemen, Nik abisatzen dut. Hau da kaptazioa. Errealitatean hau da artisten kaptazio bat ere. Bale, oso ondo. Eta betetzen da tradizioa? Hori irakurri beharko da. Katxix, nik jakina ella. Ez dakite Inazio zuk zer esan nahi dezun, bai. Gauza txiki bat. Bale, tori. Eskerrik asko. Nik ekarri dut Ramon Saizar Bitoriaren azken liburua, eta berari emango diot. Jo, ze polita. Noski bai ez. Miren eta romantizismoa. Zer ikusi handia du, hain zuzen ere, Kandinskiren tradizioarekin. Gerturatu, oixe. Gustatuko zaizu. Bale, zorionak, Alex. Eskerrik asko parte hartzagatik. Ale, aio. Bale. Desinfekzioa eta protokoloa dena betingogu, oso ondo. Bale. Urrengoa, guazen ikastetxeen kategorian publikoaren saria 125 botorekin, 125, asko dela, gaur egun, batez ere. Squad C taldearen da Donostiako Arantzazuko ama taldeak egindakoa, Jon Arretxeren Beti Iparraldenuntz liburuari buruzko book trailerra egin dute, urrengo urteari beria izenak pixkat Squad C, bale. Baina, tope, oso ondo, ikus dezagun beraien lan zoragarri hau. Kaixo, nidri naiz. Nire familia, nire aita. Nire ama. Nire neba eta arreba txikiak, Adama eta Fatou, Kaiez herrian bizi gara. Historia hau nire aita Europara lan bila joan zenean hasi zen. Egunero deitze zigun, eta dirua bidaltzen zigun. Baina egon batean ez geneukan ez deirik ez dirurik. Ez geneukan bere berririk. Gauean, nire amari gutun bat utzi eta aitaren bila joan nintzen.
saria Jon Arretxek emango du, hau da, bueno, da pasada bat, ez ikukin dugu trailerra batena, eta bera dator, Osea, tope. Vale. 200 euroko bono liburua eta bonoa liburu eta disketan gastatzeko eta Jon, mesedez? Oso ondo. Zorionak, Jon. Zuri ere. Hementxe dituzu. Hau eta hauek lau. Hori da. Hori da. Eta igo daitezela, bueno, igo ulertzen duzute, bale? Igo daitezela Aetz Goia, Janire Perez, Izaro Muñoz eta Sara Tornero. Txalo bero bat. Hori da. Bai, zu, aurrera. Praktikatu dugun bezala, Jon. Hori, Jon. Hau zuretzat, eta hori hau zuentzat. Hau gertatzen da. Ez du koska egiten, oso ondo. Bueno, zebuz, nola sentitu zerate hau egiten? Ze galdera komplikatu egite ditudan. Nola egin dezute, ze plano, ze irudi, ze gainera supergaurkotua COVID garaian, oso ondo. Izan da, eta gero tutun. Ez dakit. Bueno, pozik zaudete? Bai. Urrengo urtean berriro parte hartuko dezute? Bai. Oso ondo. Ba, zorionak. Ez dakit, Jon, zerbait esan ezun? Bueno, beste barik alde batetik eskerrik asko, niri liburu aukeratzaetik, zain beste daude aukeratzeko ez, eta bestetik zorionak irabaztaetik, gainera asko gustatu zaizuk aipatu duzuna, musika, banda eta tensioa eta zelan sortu duzuen, Aranda segiolan eta hori eskerrik asko. Nola sentitzen da zure liburu baten trailerra ikusterakoan zen? Uste izan bardo, bat. Ni emozionatu egiten naiz, benetan. Bai, ez gainera asmatu da primeran, erritmoarekin eta, Oso ondo, horren urtean, gehiago jasi pentsatzen, Jazun burua jun behar du. Oso ondo, zorionak. Bai, utzi hor. A ber, venga. Eta orain, utziko dugu, hau da egiten den bezala suspense pixkat utzi, orain bigarren fase hontarako. Pues, denbora hartuko dugu, suspense. A ber, ba. Eta guazen, orain bai, epaimaiaren sarira. Serio jarriko gea, momentu enta. Bale? Ikastetxeen kategorian esan bezala epaimaiak 2 sari nagusi hautatu ditu. DBH 1-2 multzoko book trailer onenarentzat eta DBH 3-4 taldeko onenarentzat. Bai? Pres gaude. Bale, oso ondo. Ikuste ditut, oso ondo. Bai, pres gaude. Az gaitezet DBH 1-2 multzokoekin. Saria 4 lagunentzako abentura txangoa eta 200 euroko bonoa liburu eta disketan gastatzeko. Baina, saritua esan aurretik, guazen ikustea zintzu diren 3 sailkatuak. 3 egunak, Donostiako Herri Ametsa ikastolako taldea, Wonder Mutiko miragarriaren liburuaren book trailerra egin dutena, Abduzkan, hauek ere Donostiako Herri Ametsa ikastolatik datoz, eta Koralin liburuaren book trailerra egin dute, eta Kalekoak, gustatzen zait izena? Konfinamendua gogorra, dena orain kalean egon, Kalekoak, oso ondo. Axular Lizeotik, Donostiako Axular Lizeotik dato, eta Ezekiel liburuaren book trailerra egin dute. Ikus ditzagun, bideoak. Badakit ez naizela 10 urteko arrunta. Tira, gauza arruntak egiten ditut noski. Izozkia jaten dut, bizikletan ibiltzen naiz, baloiarekin jolasten dut, Xboxa ere badut. Gauza horiek egiten daute arrunt, baina badakit parkeetan aur arruntek ez dutela korrika eta uiuka ies egiten beste aur arrunt bat ikusen dutenean. Badakit aur arruntek ez dituzten begirada guztiak bere ganatzen non nahi dauderare. Hurrengo astean 2. hezkuntza hasiko dut. Inoiz ez naizenez benetako eskola batean egon, guztiz izuturik nago. Jendeak uste du nik itxurarengatik ez naizela inoiz egon, baina hori ez da horrela.
egin behar izan ditudan ebakuntza guztiengatik da, 27, hain zuzen ere, jaio nintzenetik. Horregatik erabaki zuten gurasoek hobezera eskolara ez joatea. Bizitzan behin gutxienez, munduko biztanle guztiok jaso beharko genuke txalo zaparrada bat ikusleak zutik direla, denok menderatzen dugulako mundua. Hirukideko familia batek etxe berri batera joatea erabakitzen du, baina zerua ez dago onez. Etxera maletak eraman eta gurasoek lanean hasi ziren. Irten daiteke kalera ikertzera, mesedez? Ez metia euriari du eta hotz handia, seguro lokaz ez dagoela. Aita amak ez zen kalera ateratzen utziko. Ez Maitea, amak esan duenez ezin zara kalera atera, joan zaitez etxea ikertzera. Orduan, orain etxera ikertzera abiatzen da, eta bat-batean ate txiki bat aurkitzen du, baina irekitzean adreiz eginako horma bat dago. Nola? Horik ez zentzurik. Gaua iritsi zenean, ohetik jaiki eta ateruntz joan zen. Zer gertatuko te zaio koranineri? Are you afraid of the dark? Are you scared? I am you. Kaixo, ni Ezekiel naiz. 14 urte ditut eta nire aitak abandonatu gintuenez, nire amarekin eta arreba Mariarekin bizi naiz. Nire lagunekin batera lokal bat dute, eta bertan egoten gara gehienetan. Nire lagunak, Ola, Etxe eta Leon dira. Denok institutu berdineragoaz, eta den horretan, neskak besterik ez ditugu buruan. Baina badugu bat konkretuki. Elena du izena, eta kurtso guztia beratzetik dabil. En fin, batzuetan patetikok garela pentsatzen dut, baina horrela gara. Ei, eta apustu bat egiten badugu, ea norken batzen dion musu lehenengo neska bati. Hori da, zeideia ona. Hori bai tontakeria. Azken finean, zer atera daiteke gaizki? Baina zeusti den duberak itxendik. Ai, DBH bat bi multzoan, the Oscars goes to. Axurrar Lizeoko kalekoak taldearentzat. Ezekiel liburuari buruz egin duten book trailerragatik. Epaimaiaren iritziz, irakurtzeko gogoa pizten du. Musikaren, irudien eta narratzailearen ahotsaren bidez erritmo bizia eta indartsua du. Ofeko ahotsaz liburuaren zertzelada esanguratsuenak ezagutu ditzakegu eta gainera pasarte batzuk antzesten dituzte. Halaber, interesgarria eta dinamikoa da montailean eta baliabide desberdin asko erabiltzen dituzte. Aukeratutako liburuko pasarteak eta gidoia ere oso ondo txertatu dute daude lan ederra, zorionak, kalekoak. Zorionak. Saria Maite Gurrutxaga, Galtzagorri elkarteko ordezkariak emango die. Maite, kaixo Maite. Eta igo daitezela, taldekide batzuk ez daude hemen daukagu ordezkari nagusia dela Odei Zabaltza, baina berarekin batera etorriko dira Odei Arostegi eta Amaia Poza. Etorri zaitezte. Hauek eta sobre. Bai, hori. Zorionak.
Tori. Dagoela diplomita bakoitzarentzat. Bi. Oso ondo. Tori, maite. Tori. Bueno, zorionak egindako lana kalekoa, asko gustatu zait izena, eta ikusten da kalea, eta ikusten dira gainera, ez, benetako lokalak, gazteen lokalak nola izango zira, nor sofa batekin, pues, denok, daukaguna ditunak 20 urte, ez? Oso ondo. Zorionak, nola sentitu zerate hau egiten, edo eta nola inspiratu zerate hau egiteko? Saiatu gera identifikatuta sentitzen bezala, liburuak hori bilatzen zuen. Gerturatu pixka, hortxe, hori da. Hori bilatzen zuen. Hori da. Oso ondo, zorionak egindako lanagatik. Ondo pasa dezute hau egiten? Bai, oso ondo. Urren urtean gehiago? Bai. Bai, oso ondo. Maite, ez dakit zerbait gehitu dena ezunzuk? Bai, asko harritu naula, oso lan profesionala iruditu zaitela, eta igual egunen baten klase batzuk eskatuko dizkietela, ze asko daukea erakusteko, oso lan txukun egin du. Bai. Eta gainera irakurtzeko gogoa pizten du, beraz lan kompletoa. Bai. Zorionak eta txalo bero bat. Eta hemendik agurtu nahi diegu gure taldekidei hemen ezin izan direla egon, eta Iker Poza, Xabi Artola, eta batez ere Markel Uranga lan asko egin duela. Txalo bero bat taldekide guztiei. Zorionak. Hain gaztetxo eta zema dakiten, ene bada. Baiet, eta ni gehatu nintzen Photoshopean. Bueno, bakoitza daukago guria. Bueno, eta guazen ja, bigarren multzoa, hau da, DBH3, DBH4, haundienak. Guazen ikustea zintzuk izan diren, sailkatutako 3 taldeak, Donostiako Axular Lizeotikan, MMA, urrengo urtari begira mesedez, MMA, bale? Hauek ez ezagunak liburuaren trailerra aurkeztu dute, Bama, hauek ere Donostiako Axular Lizeotik datoz, eta ez ezagunak ere liburuaren trailerra aurkeztu dute, eta irabazleak, asko gustatzen zait izen hau, zen positibismoa. Noski baietz, irabazleak, a tope, hasieratikan. Hauek Donostiako Jesuitinas eskolatikan datoz, eta pijama marradunez jantzitako mutikoaren liburuaren trailerra aurkeztu digute. Ikus ditzagun, bideoak. Zoria zela uste nuen. Kasualitate hutsa zela, sinetsi nahian. Jakin gabe, nuko erarik gabeko itzulo batean sartu nintzen.
simple bat izaten hasi zen. Ez ezagun bateinekoa. Etzen batu izan, zu nire bila zen biltzan. Jokoa bukatu dela sinistu behar dut. Errealitatetik kanpo bizi zen haur bat. Aitaren lanak derrigortuta iristalatu behar izan zuten. Berak ez zuen etxekoek bezala pentsatzen. Berarentzat desberdina izatea ez zen arazo. Orduan, zergatik besteentzat bai? Baina aurreko multzoako irulanak ere zoragarriak, hiruak. Bueno, prest? Ez, batzek esaten du ez. Bai, prest gaude, venga. Orduan, the Oscars goes to Axular Lizeoko Bama taldearentzat. Zorionak. Epaimahaiaren iritziz, hasieratik liburua irakurtzeko gogoa pizten dizu. Musikaren eta irudien bidez, liburuarekin bat datorren erritmo bizia du. Liburua laburra eta erakargarria. Gidoia eta irudi landuak erabiltzeaz gain, oso ondo aurkezten dituzte esaldiak. Irakurleari irakurtzeko gogoa piztea lortuz. Suspensea du, iradokitzaia da, ederra. Beraz, zorionak Bama taldeari, eta zorionak parte hartzaile guztiei, eta saria, 4 lagunentzako abentura txangoa eta 200 euroko bonoa liburu eta disketan gastatzeko. Eta saria banatuko du Eider Mendoza, Gipuzkoako Foru Aldundik ordezkaria. Kaixo, Eider. Egunon. Ebetxe daukazu. Hau? Eta hau. Vale. Eta orain bai, igo daitezela sarituak, Magi Artola, Naia Naut, Iraia Bergua eta Magi Mungia, zorionak neskak. Osondo, Eider, ensaiatu dugun bezala. Osondo. Karo, eske, berak badaki. Tori, Eider. Bueno, neskak, nork hartuko du, abetikoa, nork hartuko du. Bueno, zorionak egindako lanagatik, egia dela oso akzio pila badaukan, niri pila gustatu zait. Nola okurritu zaizu hau egitea? Liburua irakurtzen ari ginenean, liburuak suspensea ere zeukanez, horrela ateratzen bukutrailera. Bestetik ere, beste bukutrailer batzuk irabazleak eta trailerrak pelikulatakoak ikusi genitunez, inspirazioa etorritzen zaizu. Beda. Bueno, ondo. Bai, kopiatzea da daukagun laudorioriko berenetariko bat. Ondo, nik hori egiten dut, zerbaitik inspiratzen bari baigu, zergatik ez erabili. Noski baietz, zorionak neskak, zerbait gehitu nahi dezute? Ez? Ola ondo gehatu zeate, bai, jazta. Ez dugu fortzatuko. Ondo, Eider, zuk zerbait esan ezu? Bai, nik gauza bat azpimarratu nahi nuke, zorionak lauroi gaina lau neska zeate, zorionak hori azpimarratu nahi nuke, baina zuek asko hobeto lortu dezute helburua alegia dela irakurtzeko gogoa piztea, ez? Eta nik horretan jarri nahi nuke azpimarra. Ze ez dugu askotan aipatzen, baina nik uste liburua irakurtzeak merezi duela delako pentsamendua, delako sormena, delako irudimena, delako esperientzia, eta orain gaztek zeate, eta igual batzutan ere urrun ikusten da nik etxean ikusten dudalako zaren, eta ondala urte batzuk ere zuen adina auki dudalako. Baina bizitzan zehar konturatuko zeate liburua ere akonpainamendua badela.
eta beraz merezi duela irakurtzeak. Eta bueno, egindako laganagatik eta pizteagatik, zorionak. Eskerrik asko. Zorionak. Bueno, eta zorionak partaide guztiei oso lan txukun eta ederra egin dezutelako. Bueno, hasieran aipatu dugu, epaimaiak aurten ez duela esan eman norbanakoaren saria. Orduan Galtzagorrikoak hasi dira pentsatzen. Nola, ze alternatiba eman, honi, eta erabaki dute book, trailer, irakasleen saria. Irakasleak, urreko urteari begira, eta egiten daudenik, altxaskoa irakasleak, hemen daudenak. Urreko urtean. Bueno, hau da, lehiaketara aurkezten diren ikastetxe guztien artean, praktika onena edo liburuaren lanketa esanguratsuena egin duen irakaslea sarituko da, beraz, jarri pilak. Urreko urteari begira, jartzeizkizu, baina, sarituak izango zeate. Bai, hor da, ikusten dut bat, hola, baina, ikusi zaitut. Bueno, eta listo, jazta hau izan da, sari banaketa, urren urtean gehiago. Bai, gogoratu parte hartu nahi balin baduzute, datorren urtean kurtso hasieran irikiko dela zea izena emateko epea. Informazio guztia hala ere laster izango dezue irakurgai liburu gaztearen webgunean, baina norbaitek udaran, esaten modu, nik irakurri nahi dut. Hemen duzue uda honetarako irakurgai sorta ederra. Hau dira lehiaketarako proposatutako irakurgaiak. DBH bat bi kategorian, Arrastoa, Juan Cruz Igerabideek idatzitakoa, Alaia Argitaletxekoa, emakume guztiok, Elisabet Casillas eta Iginia Garaik idatzitakoa, Itzulpena Bego Montoriok egindakoa, Astiberri Argitaletxekoa. DBH 3 kategorian, Ikusezin Eloi Morenok idatzitakoa, Itzulpena Ipar Alkainek egindakoa, eta Denon artean Argitaletxekoa. Eta Frankensteinen efektua, Elia Barcelok idatzia, eta Miren Agurmeabek itzulia, Giltza Argitaletxea. Eta, ezinbestekoetan ere, zerrenden artean hauek egongo dira, Altzaren Muñoa, Angel Lertxundirena, Antxon eta Antxon Olariagarena, Elkar Argitaletxekoa, eta Azken Dantza New Yorken, Lur Gaiastek idatzitakoa, Elkar Argitaletxekoa baita ere. Eta, amaitu baino lehen, argazki. Hemen, karo, de Oscars, orduan behar dugu. Orduan, ala ere, hemen ditugu, sailkatuak izan diren, baina irabazi ez dituzten finalisten diplomak. Orduan, MMA, handik handa hola, ikusi dut. Hala, zuentzat, tori, zorionak. Irabazleak, hemen dikan. Asko gustatu zaitu zuen izena, tori, zorionak. Abduzkan, antxe. Eta 3 egunak, bidazondo. Bia gertu. Bat, Abduzkan, eta 3 egunak, hortxe, zorionak. Txalo bero bat. Eta txalo bero bat ere, hor dauden guztiei, dena egingo dugu agur, eta argazkia orduan, igual zuen generazioan, hau ez da ezagutu, baina gure generazioan eragintzun. Selfie. Palo selfie orduan, ingo dugu argazki eta bideo bat. Eta denok zuen diplomak altxatu, eta ingo dugu kaixo, eta hola, geratuko da super guai. Gero planoa zuek baloratu zeatela kasu honetan jakintxuak. Ni, pues, ez. A ber. Eta honekin ja bagoaz, Eta listo. Eskerrik asko etortzagatik, eskerrik asko egontzeraten hor zuen ikastetxetan egontzeraten guztioi, eskerrik asko Galtzagorri elkarteari eta Gipuzkoa Foru Aldundiari eta Tabakalerari espazioa emateagatik. Orduan, guazen. Orain ikusiko dituzuen ere teknologiaren problemak. Ingo dugu bideo txiki bat. Hortxe. No, ez, lo ikusten, hau da nire problema. Ya está, selfie. Hortxe goaz, kaixo! Osondo, eta orain argazkiak diplomekin gora. Bega! Ingo dugu zatika. Altxa diploma horiek, osondo. Bat, bi. Beste bat, hor! Eta azkenak, hortxe. Topera.
Oso ondo, mi esker etortzagatik. Egun ona izan. Agur!